Haupa, Ibai Alzaganaz, lau urte dire Mungiako udalean zinegotzi zereginetan nabilela, eta normalean bulego honetatik bertatik plenoetan gertatzen denaren barri emoten gogotzuet be, gaurkoan bestelako kontu bategaz nator. Izen bere, hurrengo urtean, 2023en udal hauteskundeak edukiko dugu sosta bere, eta bereziki azken hileetan hainbat izen sarie, izen H. Bilduko kide edo ez, hainbat izen sarien igana hurbildu sarienak batzuk galdezka, ia jarraitzeko asmorik dekodan, eta beste batzuk galdetu beharrean, zuzenean proposamena edo eskaera eginez. Gaur esan aldot, proposamen hori onartu dela eta EH Bildu barne mailan egin beharreko prozesuaren ostean, militantziak hori berretsi egin dauela, eta ondorioz 2023ko udal hauteskundeetan, zerrendaburu izango nazela osta bere, eta EH Bildutik alkate izeteko hautagai modure aurkeztuko nazela. Zorionez, ez dut pausu hori bakarrik emongo, lantaldeko kide diren Maialen Zabala eta Arkaitz Elortzak nigaz batera jarraituko dabe hurrengo legegintzaldien bebai, eta legegintzaldi hasikeran jartzen genduzen helburuetan berresten gara. Berba egiten gendun etorkizuneko mungia bat eraikitzeaz, bestelako balio eta printzipioetan oinarritutako mungia bat eraikitzeaz, eta orokorrean mungiarren bizitza eta harremanak duintzeaz eta hobetzeaz berbetan gendun. Egi esan helburu potoloak eta labur geratzen dire horretarako baldintzak eraikitzeko, zer esan ipez tartean eduki dugun moduko pandemia bat hor dana hankaz gora jartzera, eta horregaitik bebai beste 4 urtez jarraitzeko borondate edo konpromiso hau. Esan behar da bebai, hau ez dela nik bakarrik egingo, eta ez dugule ez da guk 3 bakarrik egingo bez. Prozesu hau herriko elkarte, talde antolatu, kolektibo eta orokorrean norbanako desbardinekaz egiten dugu, edo bestela ez dugu egingo. Orduen, guk honetan zuen bide lagun izen gure dugu batez be. Beraz, beste barik, esan da geratzen da, eskerrik asko denbora honetan zuen aldetik jaso dan babesagaitik, animo zueri bebai, esan dodan moduan proiektu kolektibo bat dalako, eta zuek horren parte sarielako, eta beste barik, bidean topatuko gara.